Arratsalde on eta ongi etorriak gaurko aparteko bilkurara. Hasi gai zerrendari eta gaiari hasiera eman baino lehen, aipatu ezohiko bilkuretan, galde-erreguak eta ez direla, beraz, hemen emango den eztabaida bozkatu egingo da eta horretan bukatuko litzateke eztabaidaren ondoren. Esan ere puntu bat dago eta baita ere dagoela, puntu horri aurkeztutako mozio alternatiboa Irabazi Andoain eta Ganemos Andoainek aurkeztutakoa. Beraz, irakurri egingo da aurkeztutakoa EAJ eta EH Bildukoa eta irakurriko da ere alternatiboa eta gero eztabaida irekiko da. Bai. EAJ, PNV eta EH Bildu udal taldeek 2017ko urriaren 21 datan aurkeztutako mozioa. Bai, <clears throat> arratsalde on. Kataluniako parlamentuak independentziaren adierazpena egin eta gero, erabaki historiko horrek Kataluniarentzat duen garrantziagatik eta baita Euskal Herriarentzat ere duen esanahiagatik, Andoaingo Udalak honakoa adierazten du. Bat, Andoaingo Udalak aitortza, errespetua eta afektua erakutsi nahi dizkio Kataluniako Errepublikari. Bi, Andoaingo Udalak exijitzen du Kataluniako herritarren borondatea errespetatzea, zeina behin eta berriro hautestontzietan modu demokratikoan adierazi duen. Edo adierazi den. Hiru, Andoaingo Udalak zorionak ematen dizkie Kataluniako herritarrei, gizarte eragileei, erakundeei eta alderdi politikoei. Eta modu berezian azken urteetan giza eskubidea, bakea, demokrazia eta askatasuna defendatuz izugarrizko ausardia eta konpromisoa erakutsi duten hautetsi guztiei eredu dira guretzat. Lau, Andoaingo Udalak aldarrikatu nahi du estaturik gabeko nazio guztiek euren etorkizuna erabakitzeko duten eskubidea. Horregatik, eskatu nahi die euskal alderdi politikoei eta akordio batera iris daitezela eskubide hau legebiltzarran eztabaidatzen ari diren autogobernu ponentzian jasotzeko. Eta bost, Andoaingo Udalak onartzen du adierazpen hau Kataluniako Generalitatera, Kataluniako Parlamentera eta Kataluniako independentziaren aldeko udalerrien elkarteari igortzea. Bai, esan bezala, mozio alternatiboari irakurtzera pasako dira. Kaixo, arratsalde on. Nos disculpamos porque no hemos tenido tiempo de traducirla al euskera por las circunstancias y la rapidez de este pleno extraordinario. El Pleno del Ayuntamiento de Andoain exige que el Estado se comporte en una clave de derecho democrático, que la labor del Poder Judicial sea independiente y que las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado se ciñan al más escrupuloso respeto de las libertades y los derechos fundamentales de la ciudadanía. El Pleno del Ayuntamiento de Andoain rechaza las políticas de excepcionalidad del Gobierno del Partido Popular que vulneran derechos fundamentales de la ciudadanía. De forma muy particular, rechaza la actuación policial del pasado 1 de octubre. Por estos motivos, insta a que se realice una investigación rápida, independiente y eficaz de la misma que permita reparar a las víctimas de estos ataques injustificables. El Pleno del Ayuntamiento de Andoain rechaza el encarcelamiento incondicional de Jordi Sánchez y Jordi Cuixart, responsables de ANC y Òmnium Cultural, por ejercer sus derechos de manifestación y reunión bajo injustificada acusación de sedición y por un tribunal no competente para ello. El Pleno del Ayuntamiento de Andoain rechaza la imputación de delitos de rebelión, sedición y malversación para los miembros del Govern de la Generalitat, la presidenta del Parlament de Cataluña, así como los miembros de la Mesa del Parlament. Asimismo, condenamos el reciente encarcelamiento del vicepresidente y de los consellers. La judicialización de este problema político no hace más que agravar la situación actual e impedir la resolución del conflicto. El Pleno del Ayuntamiento de Andoain rechaza la aplicación del artículo 155 de la Constitución, que de facto ha suspendido el autogobierno catalán y ha agravado aún más el conflicto político. Asimismo, rechaza todas las situaciones de confrontación y tensión social que se están viviendo en Cataluña. El Pleno del Ayuntamiento de Andoain manifiesta su desacuerdo en relación con la declaración unilateral de independencia del Parlament de Cataluña, para la que no existe un mandato popular claro debido a la falta de garantías, tanto en origen como sobrevenidas por la actuación policial del pasado 1 de octubre. El Pleno del Ayuntamiento de Andoain insta al Govern de la Generalitat de Cataluña y al Gobierno de España a desescalar la tensión política y a iniciar de forma inmediata un proceso dialogado y negociado que garantice el ejercicio del derecho a decidir e incorpore como mecanismo democrático un referéndum pactado que facilite la participación masiva de la sociedad catalana con expresión de las diferentes opciones y que implique un debate serio y profundo sobre el modelo de Estado. Mila esker. Bueno, behin mozioak irakurrita bai, bueno, gurearen inguruko aipamen batzuk eta alternatiboari erantzun asmoz edo, bueno, gure interbentzio egingo dugu. Gu batetik eta plenoa deitzeko genune arrazoietan garrantzitsua ikusten dugu gaurko plenoa deitzea, eta esango genuke beharrezkoa dala pleno hau egitea eta Andoaingo udalak ere mozio hau onartzea eta posizio bat hartzea. Batetik ezin dugulako ahaztu azken hilabeteetan bizi izan duguna, zein nahiz eta oso intensoa izan, hito handiak egon direlako, bai batetik urriak 1ean Kataluniako herriak egin zuen referenduma, independentziaren aldeko erabaki hartuaz, eta ondoren ere, Kataluniako parlamentak herritarren mandatu hori errespetatuz, Kataluniako Errepublika eraikitzeko prozesua abiatzea onartu zuela, ez? Guk Kataluniako Errepublika aitortzen eta errespetatzen dugu. Honek derrigorrez eramaten duelako Kataluniako herritarrak eta Kataluniako erakundeak errespetatzea. Eta hain zuzen ere, iruditzen zaigulako kontrakoa, hau da, hori ez egitea, Kataluniako herritarrak ez errespetatzea eta Kataluniako erakundeak ez errespetatzea garamatzala, ez? Era berean, irmoki salatu nahi dugu momentu honetan Estatu Espainiaren aldetikan, PP, PSOE eta Ciudadanosen aldetikan ezarri duten 155 erregimena bezala ezagutzen dugun hori. Urriak 1etik gaurdaino bizitzen ari garena ez dakigu estatu kolpe bat dan edo ez, ez gara horrelako terminologian sartuko, baina bai behintzat horren antza handia duela. Hitz egiten ari gara komunikabideen kontrako jazarpenaz, errepresioa kalean, gaur jakin dugu ere irakasleak epaitegietan deklaratzen ari direla, herri elkarteetako arduradunak espetxeratuz, eta gero azkenik eta aurrekaririk gabekoa momentuz, herritarrek hautatutako gobernu oso bat, edo espetxean, edo bestela espetxe saihesteko, erbestean aurkitzen dela, ez? Guk oso garbi daukagu honek guztiak eragina zuzena izango duela baita hemen ere, Euskal Herrian ere. Badakigu han egiten ari diren gauza asko iraganean ere hemen egin izan direla, edo etorkizun laburrean egingo dituzten gauza asko Katalunian hemen ere egin izan dituzela, baina guretzat hori ere ez da larriena. Larriena da jadanik mehatxu bat badagoela etorkizunean ere baldin eta egoera gustatzen ez zaien norabide batean jartzen baldin bada hemen ere erabaki berdinak hartzeko gai direla, eta hori ja esan duten, ez? Eta horregatik iruditzen zaigu inportantea dela gaurdan ia euskal erakundeak ere gai hauetaz eztabaidatzen eta akordioa lortzen egotea. Guk oso garbi dugu Espainiak edo Espainiar estatua momentu honetan ez duela inolako eskaintza politikorik ez Kataluniarentzat eta ez ere Euskal Herriarentzat ere. Momentu honetan Espainiaren batasuna baldin bada jokoan dagoena eta Espainiaren batasuna soilik beldurraren bidez defendatu baldin badaiteke, argi daukagu proiektu politiko horrek porrot egin duela. Ez dagoelako horrelako proiektu politiko bat urteetan zehar herritarren beldurraren gatikan mantendu eta azkenean herritarren borondateak bidea oso gogorra baldin bada ere gailenduko dala eta lortuko dala aurrera egitea, ez? Bestalde, bai aurkeztu dan mozioaren inguruan aipamen batzuk egingo ditugu. Ez ere gehiegi ez gara puntuz puntu sartuko, ikusten duguna da, azkenean, azken aste hauetan bai Unidos Podemos edo bertan elkartzen alderdien artean aritutako termino berdinetan jarduten dala, bai errepresioa salatuz eta baita ere independentzia deklarazioa baztertuz edo. Iruditzen zaigu momentu honetan ekidistantzinetarako tarte gutxi dagoela eta iruditzen zaigu mozio honek azkenean gordetzen dituela hainbat kontzeptu nahiko ekidistanteak direnak. Uste dugu PP, PSOE eta Ciudadanosek adostu dutena oso larria dala, azkenean demokrazia lurperatzea suposatzen duelako. Eta uste dugu herritarren mandatu bat izan behar dan edo zilegi den parlament baten erabaki bat eta gertatzen ari den guztia edo eraso antidemokratiko hori, parrafo ezberdinetan horrela batzea, ez dala oso zuzena. Gure ustez, eta hau oso garbi utzi nahi dugu, Kataluniako prozesu guztia, lehen mozioan esan dugun bezala, borroka moldei dagokionez eta mobilizazio moldei dagokionez impekablea izan da. Milioika lagun atera dira kalera eta impekablea izan da. Biolentzia erabili duten bakarrak estatuko indarrak izan dira eta espainiar nazionalismoa konbokatu dituen manifestazioetan parte hartu duten naziak izan direla. Eta oraindik horiek ez dituzte ez atxilotu eta inorrek ez du bitarteko hori jarri jende hori manifestazio horietan parte hartu ez dezan. Eta uste dugu importanta dela hori ere, azpimarratzea. Eta guk garbi dugulako azkenean arazo politikoak, gatazka politikoaren bidez konpontzen direla, konfrontazio demokratikoaren bidez konpontzen direla, eta argi daukagu elkarrizketa politikoa egon behar duela, baina elkarrizketa politikoa eta gatazka politikoa, konfrontazio demokratikoak ez dira bateraezinak, prozesu baten osagaiak direlako. Eta oso garbi daukagu gainera alderdien arteko negoziazioa eta negoziazio politiko hori inoiz ezingo dela gailendu edo herritarren borondateari edo herritarren borondatea bigarren maila batean utziz ezingo dela egin, ez? Ni bukatzeko bai, eta saiatuko gara modu grafiko batean azaltzen pentsatzen duguna. Guk ez dakigu oso ondo, zuek, adibidez, mozioan erabiltzen dituzuen terminoengatikan, Espainiako hirugarren Errepublikaren proklamazioa nola amesten dezuten edo nola pentsatzen dezuten. Ez dakite, hori konfrontazio demokratikorik gabe egin nahi den, gatazka politikoa sortu gabe egin nahi den, espetxeratzeak egon gabe, erbesterik gabe, ez dakit nolako prozesua aurreikusten dan, ez? Nik garbi daukadana da, pentsatzen baldin bada guztia elkarrizketa politikoaren bidez egingo dala, kongresuan aho batez erabakiko dala, errepublika horren proklamazioa, eta bandera errepublikarra igotzen denean borboiak ere txaloka egongo direla herriko plazan prozesu inpekablea delako, esan nahi dizuegu hori ezinezkoa dala, hori horrelakorik ez dela inoiz gertatuko. Kontrakoa, horrelako prozesu bat emango bada, egongo da gaur Katalunian ikusten ari garen guztia, estatuaren errepresioa egongo da, espetxeatzen egongo dira, abar eta abar, ez? Eta kasu horretan ere, gu behintzat, prozesu hori babestuko genuke eta errepresioaren kontra eta herritarren borondatearen alde, egongo ginatekeela, ez? Bukatzeko bai, esan nahiko genuke, gure ustez momentu oso interesgarriak eta baikorrak, bizitzeko, arrazoiak baditugula. Iruditzen zaigu Kataluniako prozesuak, bi irakaspen, nagusi utzi dizkigutela, bai hemen Euskal Herrian aplikatzeko, batetik dala herritarren mobilizazioa eta parte hartze aktiboa eguneroko bizitza politikoan, eta bestetik indar soberanisten batasuna edo elkarlana. Gu garbi daukagu bi irakaspen horiek hemen martxan jartzeko gai baldin bagara, guk ere lortuko dugula gure prozesu propioa, abiatzea, eta garbi daukagu gainera momentu honetan badirela baldintza politikoa, sozialak eta bestelakoak horrelako zerbait, martxan jartzeko. PSEk hartuko du hitza? Ez. Ez, txanda zuria da. Ez, hola egiten da, ohikoa horrela egiten da. Nahi badegu gero hartuko dugu, mila esker. Ez, galdetzen dut. Ez dezu hartu behar orduan hitza orain. Eta ez, gero hartuko dut, mila esker. Txalde on. Prozesu luze baten ondorioz, katalanak bere herriari buruz erabakitzea lortu dute. Kataluniak demokratikoki hartutako erabakia errepublika izendatzea izan da eta gure aldetik hau onartzea, errespetatzea eta zoriontzea besterik ez dugu. Prozesu guzti hontan erabakitzeko eskubidea, bakea, demokrazia eta askatasuna defendatu da eta EAJ ondoan izan da. Gure aldetik adierazi, errespetutik abiatuta, handia dela Kataluniako herriak. Azaldu duen jarrera demokratikoa. Ez da berdin gertatu gobernu espainiarrarekin. Herritarren hitza, eskubidea eta erabakia ez ditu onartu. Indarkeria erabili dute eta jarrera honekin eta sozialista eta Ciudadanosen babesarekin eskubide guztiak urratzera jo dute. Urriak 1ean, Rajoyren gobernuak azaldu zuen talantea biolentziaz, prozesua lehertu nahian, guztiz salagarria eta onartezina da. Hau ezin du izan, demokrazia oinarri duen gobernu baten erantzuna herritarren hitza eta nahiaren aurrean. Ziur gaude, goizago, beranduago baino, bi aldeen arteko negoziazio bat aurrera emango dela. Paktatutako erreferendum baten edo estatus politiko berri bat negoziatzeko bidean izango direla. Hau izan baita beti Kataluniako gobernuaren bidea. Bai. Sí. Bueno, en cualquier caso, estando de acuerdo con muchas de las cosas que se han manifestado aquí, como decimos en la moción, en cualquier caso, el proceso y las votaciones no nos parece que hayan ofrecido las garantías suficientes como para un reconocimiento expreso de la República Catalana. En cualquier caso, y ya que hemos mencionado, si decir que ni el 155 ni la DUI es equidistante, pues bueno, igual somos equidistantes, ¿no? En ese sentido, decir que el conflicto catalán visualiza la profunda crisis en la que está inmerso el régimen del 78, incapaz de resolver los problemas sociales y territoriales, por lo que necesitamos un nuevo marco republicano capaz de dar respuestas democráticas a las necesidades de la gente. 39 años después de la proclamación de la Constitución de 1978, podemos constatar que ha sido incapaz de ofrecer soluciones a los graves problemas que existen en el conjunto del Estado. Paro, deterioro irrefrenable de derechos, como la educación pública y la sanidad universal, mordaza a las libertades, falta de reconocimiento de las naciones, corrupción, desconfianza ciudadana en las instituciones, desigualdad de género y terrorismo machista. Estos son solo algunos de los problemas que la ciudadanía sufrimos y soportamos cada día con más crudeza. El modelo de Estado surgido de la llamada transición está roto. La Constitución de 1978 declara derechos que a nadie garantiza: vivienda, trabajo digno, servicios públicos de calidad y acceso universal, redistribución de la riqueza, etcétera. Y en tiempos difíciles como los actuales, hace recaer todo el peso sobre las familias trabajadoras, liquidando la democracia formal en favor de la dictadura de los mercados. Solo con un nuevo marco, con un nuevo modelo, puede haber una salida real, una salida social a la decadencia e involución democrática y social que padecemos, que dé respuesta a las necesidades de los millones de personas que sufren directamente las consecuencias de esta peligrosa involución. Por ello, planteamos la necesidad de superar el agotado y carcomido régimen del 78 para construir un nuevo modelo de Estado y de sociedad, más justo, igualitario, democrático y social. Lo que ofrecemos es responder al actual proceso de regresión social y política con una alternativa constituyente republicana. No vale en la actual situación de grave crisis política y social con reformas parciales, de maquillaje y cosmética de la Carta Magna, sino que hace falta escribir un nuevo texto a partir de un proceso constituyente participativo de abajo arriba. Es la hora de la Tercera República, una república social, laica, feminista, participativa y solidaria, una Tercera República plurinacional, respetuosa con la identidad de los pueblos y su derecho a decidir. Ez, txandak Ganemosekoa, Olga, txanda hartu behar duzu? Ez. Bueno, tras la declaración unilateral de independencia aprobada en el Parlamento de Cataluña y la posterior aplicación del artículo 155 de la Constitución por parte del Gobierno del PP, en Ganemos Andoain Irabazi creemos que la solución no puede venir de vías unilaterales o imposiciones de ninguna de las partes. Solo mediante un diálogo sincero y una negociación que incluya a todas las partes implicadas en el conflicto, será posible un acuerdo que devuelva la tranquilidad a los pueblos y ciudades. Es solo mediante el debate de ideas, como por ejemplo en el debate en la ponencia de autogobierno que se está desarrollando en el Parlamento Vasco, que se podrán alcanzar las mayorías imprescindibles para lograr los cambios políticos y sociales que una gran parte de nuestra sociedad reclama. Por los motivos expuestos, instamos al Gobierno del Estado y al Parlament de Cataluña que se constituya tras las próximas elecciones del 21 de diciembre, porque pase lo que pase y gane quien gane, será por poco, tendrán que trabajar por recuperar la normalidad y asentar las bases para alcanzar un acuerdo. Nos tachan de equidistantes porque decimos no a la declaración unilateral de independencia y no a la aplicación del artículo 155. Nos han llamado de todo, traidores, radicales, antisistema. Estamos acostumbrados, pero no nos asusta. Seguiremos defendiendo, como siempre, que los poderes legislativo, ejecutivo y judicial deberían estar separados, que todas las personas deberíamos ser iguales ante la ley y que las leyes están al servicio de las personas y no al contrario. Buenas tardes. Bueno, tal y como ya se ha mencionado en alguna intervención anterior y he mencionado yo en anteriores ocasiones, creo que la independencia de los poderes de cualquier Estado debe estar garantizada, que en esta moción que se presenta hoy se entra en confrontación directa con estos principios, que se trata de un proceso, el catalán, judicializado y además muy politizado, y por lo tanto considero que por mi parte lo más correcto es la abstención para poder preservar los principios mencionados. Pero no quiero dejar pasar la ocasión para pedir e instar a los agentes implicados que hagan todo lo posible para respetar y escuchar a la ciudadanía catalana en su totalidad. Buenas tardes. Bueno, en primer lugar, explicar que no hemos pedido la palabra porque, como en principio tanto ustedes, bueno, Bildu como PNV, como Irabazi, como Ganemos habían presentado la moción, pues entendíamos que iban a explicarlas y iban a debatir un poco en el tema y, bueno, nosotros íbamos a contestar un poco después a todo porque además entendíamos que se nos iba a citar en algunos de los comentarios. Dicho esto, decir también que, bueno, ya lo adelantamos en la Junta de Portavoces. Nosotros no compartimos que se haya hecho un pleno extraordinario para debatir otra vez sobre Cataluña, sobre todo porque tenemos en cuenta que ya debatimos en el pleno de septiembre para hablar sobre ello. Creemos que la ciudadanía de Andoain, aunque nos consta que está muy preocupada por la situación de Cataluña y el resto de España, todavía está más preocupada con los problemas que tienen en su día a día y, con todos los respetos, pues, en nuestra opinión nos eligen para eso, para que hablemos más de Andoain. Dicho esto, tenemos claro que Cataluña y España se encuentran inmersas en una grave crisis institucional, una crisis en la que los socialistas vascos hace tiempo que ya veníamos advirtiendo. La estrategia independentista de situar las instituciones fuera de la ley y actuar de manera unilateral, pues ha provocado una situación nada deseable. Tenemos muy claro que el Partido Popular tiene mucha responsabilidad en haber llegado hasta aquí, porque combatió el Estatuto en el 2006, se ha negado a reconocer que tenemos un problema político y ha sido incapaz de proponer solución alguna. Que el PP lo ha hecho mal, lo tenemos claro, pero el señor Puigdemont tampoco lo ha hecho mejor. Dice ser un demócrata mientras vulnera el Estado estatutario, el marco estatutario y constitucional, perdón, de Cataluña. Apela al diálogo y asegura no haber sido escuchado, pero ha mantenido el Parlament de Cataluña cerrado, para no tener que escuchar él mismo lo que le iba a decir su oposición. Pide a la ciudadanía que dé la cara y él es el primero en irse a Bruselas. El gobierno catalán y la mayoría independentista que le da apoyo optaron por una vía unilateral e ilegal y no nos parece que sea una posición democrática. Recordemos que los días 6 y 7 de septiembre se vulneraron el reglamento del Parlament, los derechos de la oposición, se fulminó el estatuto esos días, el 6 y el 7 de septiembre, y se vulneró la Constitución. Todo lo que ha ocurrido después ha sido consecuencia de lo que ocurrió esos dos días. Y ya lo advertimos en nuestra intervención del Pleno de septiembre, que esta vía unilateral, que estaba considerada ilegal por los letrados del propio Parlament de Cataluña, el Consell de Garantías Estatutarias de Cataluña, el Tribunal Constitucional y la Comisión de Venecia del Consejo Europeo, estaba condenada al fracaso y, lamentablemente, así ha sido. Los socialistas hemos dicho una y otra vez que había otras alternativas a la declaración unilateral de independencia y a la aplicación del 155, y lo hemos intentado todo para evitar lo uno y lo otro. Hemos apelado al diálogo hasta el último minuto. Hemos presentado una enmienda en el Senado para que se paralizara el artículo 155 si se convocaban elecciones autonómicas desde la Generalitat de Cataluña. Hemos propuesto una comisión en el Congreso de los Diputados para el estudio del Estado autonómico para acometer las reformas que fueran necesarias en nuestra Constitución. Hemos apelado a la responsabilidad del señor Puigdemont para que convocara elecciones y hemos participado en todo tipo de negociaciones para descartar y desatascar esto, pero no pudo ser. Y primeramente se produjo la tan indeseada declaración unilateral de independencia. Y ahora ya vamos a pasar un poco a valorar las mociones presentadas. En la moción que presentan EH Bildu y EAJ-PNV hablan de reconocer la República Catalana. Los socialistas no podemos reconocer esta República Catalana y además no entendemos que sea el Ayuntamiento de Andoain quien haya de reconocer esta cuestión cuando el propio Gobierno vasco no lo ha reconocido. Nos hablan de ponencia de autogobierno en su moción, pero por nuestra parte les preguntamos por qué sus respectivos partidos no han presentado esta misma moción en el Parlamento Vasco de Vitoria. ¿O es que sus máximos responsables o nuestro lehendakari, el señor Urkullu, no está a favor de esto? Además, no sabemos hasta qué punto es legal, porque ya les advertimos de las posibles consecuencias al resto de grupos en el caso de que la moción sea aprobada. En el segundo punto de su moción hablan de que se acepte la voluntad del pueblo de Cataluña, quien se ha expresado a través de las urnas de manera democrática. Bueno, vamos a obviar que las elecciones se realizaron, como hemos dicho, de una manera ilegal y sin garantías. Vamos a obviar que algunas personas demostraron que habían podido votar más de una vez, que también estaban convocadas las y los jóvenes mayores de 16 años, con lo cual el censo era mayor. Aun y con todo eso, según el escrutinio oficial, este 1 de octubre del 2017 votaron 2.286.217 personas, es decir, una participación del 43% del censo, de los cuales el 90,2% votaron a favor. Entendemos entonces que, como en su moción aceptan la voluntad del pueblo de Cataluña, quieren decir que reconocen el resultado de la mayoría del pueblo de Cataluña, que resultó ser el 57% que el 1 de octubre decidió no votar. Digo yo. En el tercer punto de su moción, dicen, sois un ejemplo para nosotras y nosotros. Los socialistas de Andoain tenemos claro que no queremos para Cataluña ni para las y los catalanes lo que no queremos para Euskadi. No queremos en Euskadi el escenario desalentador en el que se encuentra ahora Cataluña. Una profunda división y fractura social, el traslado de sedes sociales de muchas empresas fuera de Cataluña, la Unión Europea dando la espalda a un planteamiento unilateral que se sitúa fuera del Estado del Derecho, políticos huidos, políticos detenidos. Nunca pueden ser un modelo aquellos que incumplen la ley para nosotros. Lo dijimos en septiembre, si no nos gusta una ley hay que cambiarla. La fórmula no es incumplirla. Por último, en el punto 4 de su moción, hablan de reivindicar que todas las naciones sin Estado tienen derecho a decidir su futuro libremente. ¿Y las que tienen Estado? ¿Esas no tienen que decidir su futuro libremente? ¿Y eso qué quiere decir? ¿Que reconozco el Estado que me ha tocado o que puedo elegir cuál es el que quiero? En fin, creo que nos estamos haciendo un lío y no entendemos exactamente cuál es la posición que de Cataluña en todas estas variantes y vertientes. Por otro lado, está la moción de Ganemos Andoain y de Izquierda Unida Irabazi. Con muchos matices podríamos hablar de lo que señalan en el punto 1 y en el punto 2 de su moción, pero vamos a ir directamente a lo que dicen en el punto 3, en el que, permítanos la expresión, hablan de los Jordis que están en la cárcel por ejercer sus derechos de manifestación y reunión. No somos expertos juristas, pero subirse encima de un coche de la Guardia Civil, empezar a dar saltos y llamar a la ciudadanía a la desobediencia civil, ¿eso se considera manifestarse y reunirse? Y algunas de estas cosas también son aplicables a los miembros del propio Govern de la Generalitat. Son imágenes que todos hemos visto en la televisión. ¿Cómo lo calificarían entonces en su moción estos comportamientos? Porque también han ocurrido y también los omiten en su moción. En el punto 4 nos hablan de los encarcelamientos y la judicialización de un problema político. Incumplir la ley nunca puede ser un problema político. Además, con todos los respetos, creemos que la huida del señor Puigdemont y otros exconsejeros a Bruselas no ha ayudado en nada a los exconsejeros que están hoy aquí. De hecho, creemos que les ha complicado bastante su situación personal. No obstante, en cuanto a las resoluciones judiciales, decir que no cabe por nuestra parte otra posición sino respetarlas. Pero consideramos que efectivamente las normas legales han de ser interpretadas con proporcionalidad y atendiendo a la realidad social en las que deben de ser aplicadas. Desde un punto de vista estrictamente sociopolítico, creemos que las medidas de prisión provisional no van a ayudar a solucionar un conflicto que requiere de soluciones políticas. Pero, dicho esto, queremos también dejar claro que no es lo mismo ser un preso político que un político preso. No podemos decir una y otra vez que todos somos iguales ante la ley, hoy también se ha vuelto a decir aquí, y luego algunos quieren incumplirla y esperar que no haya consecuencias por tener este o aquel cargo. Aquí no ha fallado en último término la política, lo que han fallado son los políticos que han incumplido la ley. En el punto 5 de su moción rechazan la aplicación del artículo 155 y en el 6 manifiestan su desacuerdo en relación con la declaración unilateral de independencia del Parlament de Cataluña. Entonces no sabemos muy bien qué quieren hacer, porque eran las dos opciones que había. Era o lo uno o era lo otro. Y el señor Puigdemont declaró unilateralmente la independencia. Seamos responsables. No podemos mirar hacia otro lado cuando estas cosas ocurren. Y por último está el punto 7 de su moción. Hablan de instar al Gobierno de la Generalitat y al Gobierno de España a dialogar y negociar. Hombre, a estas alturas dialogar y negociar es difícil, pero sobre todo porque en el punto 5 de su moción han reconocido que el autogobierno catalán está suspendido, con lo cual, ¿con quién van a hablar? El PP con el mismo PP, porque son ahora los que están en el gobierno catalán, en fin, que es lo que hay. También quiero hacer mención a un comentario que se ha hecho con respecto a que el conflicto político hay que resolverlo políticamente. Nos alegra muchísimo escuchar esta frase, más vale tarde que nunca, porque mucho sufrimiento nos hubiéramos ahorrado en Euskadi, en Cataluña y en España si esa premisa se hubiera cumplido. Pero por acabar en tono positivo, es verdad que se han convocado elecciones para el día 21 de diciembre. Ahora le toca hablar al pueblo catalán, a todo el pueblo catalán. Así que no podemos hacer otra cosa que animar a toda la ciudadanía que no se quede en casa, que acuda ese día y participe. Muchas gracias. Bueno, gu puntualizazio batzu bat, ekidistantzia ez da irain bat, Osea, esan nahi dut, ekidistantzia egoera bat da. Esan nahi dut, osea, nos han llamado de equidistantes, traidores, ez, osea, ekidistantzia da egoera bat, eta uste dute egoeraz ari garela, ez da kalifikazio bat, da egoera politiko bat dago, erabakiak hartzeko edo posizio politikoak hartzeko momentu bat da, eta ekidistantzia da egoera bat, eta gure ustez hori, aipatzea ez da iraingarria, baizik eta debate politikoan esan beharreko zerbait. Badago zerbait erreferendumaren gainean, eta da beti bermeak eskatzen direla urriak bateko erreferendumaren gainean. Berme guztiak eman ziren egun bat izan zen, bermeak kendu zituzten bakarrak, polizia, Guardia Zibilak eta sarea etengabe erasotu zuten pertsonak izan zirela, eta egon daitezke argazki asko pertsona bat bi aldiz urnaren aurrean jarrita, baina hori gauza bat da eta beste gauza bat da ondoren eman den funtzionamendua. Eta bertan egon ziren nazioarteko egiaztatzaileak eta bazeudela begiraleak, baita Euskal Herritik ere eta leku askotatikan, bozkatu ahal izan zan lekuetan normaltasunez berme guztiak eman ziren, eta hori kontutan hartuta, urnak lapurtu zituztela, eskolak itxi zirela barre eta bar, baina bestela funtzionamendua behar bezala izan zela. Nik zalantza ditut gero plantatzen datuak, parte hartzearenak, hala ere pozten nau abstentzioari horrelako balio ematea, zen orduan onartuko duzu Konstituzio Euskal Herrian ez dela onartua izan. Behin esan zenuen bezala, esan zenuelako Espainiar Konstituzio Euskal Herrian onartu zen, zure tesiaren arabera badakigu azkenean Espainiar Konstituzioak Euskal Herrian ez duela inolako zilegitasunik. Beraz, gaurko plenoak horretarako balio izan du eta uste dut guztiz positiboa dala. Beste, bueno, referendum paktatu eta guzti hori, uste dut ez garela sartuko, begi bistakoa delako, denok nahi dugu adostutako referenduma. Badirudi hemen katalanak edo mugimendu independentista izan dena nahi ez duena. Osea, 10 urte daramatzate edo ez dakit zenbat urte erreferendum hori paktatua eskatuz azken momentura arte. Orduan esan nahi dut, erreferendum paktatu hori ez egitearen ardura alde bakar batean dagoela, eta dala PP, PSOE, Ciudadanos tripartito horretan. Hor dago. Eta lehen Lainezek esan duenarena ez da egia, esaten duenean gu azken minutura arte egon gara hor eta konstituzioaren erreformak eta bar, eta Pedro Sánchezek oso garbi utzi zuen Espainiar Konstituzio hori modifikatu daitekela, baina inoiz autodeterminazio eskubidea ez duela jasoko, inoiz ezingo dela independentzia bozkatu eta horrek inoiz ez duela enkaje konstituzionala izango. Eta aurreko pleno batean hemen esan genuen, errezago izango dela Leitzaranen unikornioak topatzea Espainiar Konstituzio hori termino egoki batzuetan aldatzea baino, eta gaur ere berriro esaten dugula. Eta bukatzeko, eta Puigdemont eta bestea joan direla eta abar, uste dut hemen kartzelaz eta asko fribolizatzen dala, hemen eta gainera joan egiten dira. Bueno, nik hemen bi kontu esango ditut. Hemen espetxe zigor oso grabeak daude mahai gainean, 30 urtera arteko espetxe zigorrak. Argi dago hori batzuk inoiz ez dutela jakingo zer den, eta beste batzuk bai. Esan den bezala, denok berdina gara legearen aurrean, guk hori ez dugu esan, zan badakigu ez dela horrela, ez da gauza bera Rodríguez Galindo izatea edo Oriol Junqueras izatea, ez da gauza bera izatea Iñaki Urdangarin edo ez dakit, Ana Gabriel. Orduan, hori denok badakigu eta gehiago Euskal Herrian. Beraz, gu ez gera inkautuak horrelako baieztapenak egiteko. Baina nik uste dut Puigdemont eta bere taldea Belgikara joan izanak gehien molestatzen duena da lortzen ari den nazioarteko oihartzuna. Eta hori da benetan preokupatzen duena. Eta orduan esaten da, bai, bai, ihes egiten du, bai, ihes egiten du, baina jadanik lortu du Espainiar justizia behintzat zalantzan jartzea Belgikako jurista batzuen aldetikan, eta lortzen ari den nazioarteko komunidadean inpaktu mediatiko eta abar, uste dut hori dela benetan min egiten duena, eta desprestigiatu nahi izatea mugimendu hori bere herrien aurrean uste dut ez dela, bueno, ez dela oso inteligentea, ez duelako kalatzen momentu honetan. Holaxe. Ez, Maider, txanda berriz, beti egiten dugun bezala, hitza hartu behar duzu, berriz hasten gea turnoak, alderdi bakoitzaren turnoak. Hitza hartu behar duzu berriz? Ez, ez duzu hartu behar hitza. Bueno, turnoa tokatzen zaizu, eh? Eta turnoa errespetatu ditzagun, ahal bada behintzat. Ez baduzu hartu behar hitza, ez duzu hartzen gero turnoan ez dare. Diot, eh? Ba, EAJak. Ez, ni bakarrik bi gauza adierazi alderdi sozialistari. 2006ko urtean, Katalan herriak bere estatutua idatzi zuen, eta estatutu hori, Zapatero, gobernuko presidentea zela, esan zuen, errespetatu ingo zula. Baina Zapateroren hitza alde batera utzi eta Alfonso Guerrak estatutua baliogabetzea lortu zuen. Hori da alderdi bat fidatzekoa? Nere galdera. Eta gero bestetik, Urkullu aipatu duzu, Urkullu aipatu duzu, eta esan Urkullu bere hitz egiteko garaian beti aipatzen dula bilateralitatea. Horrek zer esan nahi duen, akaso begiratu egin beharko zenuke. No nos hemos tomado como insulto lo de equidistantes, ¿eh? Ni mucho menos. Pero bueno, que estamos acostumbrados a que nos llamen de todo. Nosotros seguimos creyendo que la declaración unilateral de independencia no tenía los visos para no reúne las condiciones. Creemos que hay que luchar por un referéndum pactado y con garantías. Ya sabemos que es difícil, por eso estamos aquí, es evidente. Y no nos meten en el bloque constitucionalista porque no somos constitucionalistas, porque no nos gusta esta Constitución, porque hace mucho tiempo que la queremos cambiar. Y seguiremos luchando por ello, con métodos democráticos, si no, no estaríamos en Unidos Podemos, porque creemos, es difícil, pero que se puede conseguir. Mila esker. Beste interbentziorik? Beste hitza? PSEk, leheno esan duzu hartu behar zenduela eta ez duzu hartu. Ah, bale, bale. Bai, bai. Badago hitza hartzeik. Ahal dugu, ahal dugu. Turnoa. Bai, bai, bueno. Bueno, a ver, yo creo que en la primera parte ya hemos contestado prácticamente a todas las cosas que se han dicho. Efectivamente, hoy es un día importante, ya lo hemos dicho antes, porque en este pleno se han dicho cosas que ojalá se hubieran dicho mucho antes, señor Zulueta, ojalá se hubieran dicho mucho antes y ojalá se hubieran evitado muchas cosas. Usted cita al señor Rodríguez Galindo, podemos citar a mucha más gente y muchos más problemas que hemos tenido y hemos padecido en este sufrimiento, en Euskadi, lo hemos dicho antes, en Cataluña, en España y, en fin, en todos los sitios. Por supuesto que todos queremos un referéndum pactado y, de hecho, habrá que esperar efectivamente al resultado del 21 de diciembre para ver qué es lo que pasa y a ver qué es lo que sale de todo ello. Desde luego, a nosotros no nos parece que el hecho de que Puigdemont se haya ido a Bruselas sea lo mejor ni sea lo más interesante. Además, ya hemos dicho que prácticamente consideramos que está haciendo un flaco favor a sus propios compañeros y a toda la gente que le rodea de exconsellers del Parlament. Y en cuanto a la intervención del Partido Nacionalista Vasco, pues efectivamente, claro que es que hay bilateralidad. Desde el momento en el que Urkullu dice una cosa y Ortuzar dice otra, pues por supuesto que hay bilateralidad. Y luego, en su momento ustedes apostaron por la vía Ibarretxe. Si tan claro tenían todo, ¿por qué no siguieron adelante? Beste hitza, ez? Ba, ez badago besterik, bozkatzera pasako ginateke. EAJk eta EH Bilduk aurkeztutako mozioaren bozkatzera jarriko dugu. Aldeko botoak, kontrakoak, abstentzioak. Beraz, mozioa onartu da. Aldeko botoak Bildu eta JPNV, kontrakoak PS, Ganemos eta Irabazi eta abstentzioa atxikitu gabeko zinegozia. Beraz, onartua geratu da eta alternatiboa ez litzateke bozkatuko. Eskerrik asko etorri zareten guztioi eta eskerrik asko baita ere eztabaidagatik.